naia eguna. Udaletxearekin behazan ituna. Era joan da, bota dugu itauna. Aldian bazkaltzeri balu batu. La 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 la. Erantzuna izan da, nahikoa iluna. Ezin da zurik piztu, da horra izuna. Izokatu digute, betiko jarduna. Etzi jasoko dute, azkunaren jarrera, bidali beharko dugu, popatik hartzera. La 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 la, popatik hartzera. Apalde! Izaten da, jaionetan gaia. Horretako tokia, izan oida aldia. Gure gustatzen zaigu, parranda eta jaia. Zu ere etorri zaitez, azkuna kabroia. La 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 la. Azkuna kabroia. Artista! Alkoli! Hartu mesedez hori urdin hau. Eta zerbieta bat. Zuten da? Bai. Udaberri jaia eta paella txapelketa atzeratu da. Gaur ez dugu egin, baina Bilboko jaietan egiteko asmoa daukagu. Begiratzen baduzue atzeko aldean, abuztuko data agertzen da. Euskara ikasleon eguna. Azterena. 21 batean, nire urte betetzea da. 22 urte. Egin dituen orain dela amatu. Orduan, pixa komentatzeko zer izango dugun egun horretan.
Amabietan Marijaiari ongitorria emango diogu. Gero, beti egiten dugun bezala, udaberri jaian, paella atzekoek ez dute zuz. Paella prestaketak egingo ditugu, bai? Eta gero, nola ez, gure bertsolariak berriz Ander Erland eta Kepa izango ditugu. Eta gauza bat, garrantzitsuena, algara konparsan parte hartzeko, gaur bezala, bai? Hemen daukazuen azpian zuen datuak ipintzeko. Batez ere ipini telefonoa. Batez ere fondo horretan zaudeten. Iban, zuk ez ipini. Gauza bat, hor daukazuen. Hemen, honekin egiten duguna da, urtean zehar algara antolatuko dituen gauza guztietarako informazioak bidaliko dizuegu etxetara. Bai? Bai. Jaiak. Orduan gauza bat, datuak bete, eta gero pasatuko da Inoa, eta beran eman behar diozue horriak, kutxo horretan sartzeko, bai? Bai. Irakaslearen izena ipintzea eta garrantzitsua, baduzue gogoratzen ez ipin. Eta pertsona Inoa erakutsiko zuen kutxa, zerera pasatuko da, Ainoa hor dago, baina eta